euskerak egunerokoan balio zuen. Ez zuen balio hizkera jaso bezala, edo hor egin dira aleginak, ez? Euskera batuarekin, edo... Orain alderantziz gertatzen zaigu. Hizkuntza jaso hori badago, badago zea, baina egunerokoan fallo egiten digu. Hor ez digu balio, ez dugulako landu, eta nola landu daiteke hori? Ba, ez bada kulturatik, ez bada sinistuta, hori dela definituko gaituena, eta ez bada ahotsa sortzailei eman da, ba, zaila da, nekez. Eta orduan, arazoa zer da, kultura askotan nola hartzen dan, ez da? Kulturara ekarri nahi dira askotan industriaren paradigmak, ez da? Izan behar ditu mozkinak, eman behar du dirua, errentagarritasuna, hoie danak euskal kulturara ezin dira ekarri. Horrela, ez boaz inora. Gure hizkuntzaren egoerak ez du hortarako ematen. Orduan, hasi behar dugu beste modu batea pentsatzen. Hizkuntza eta kultura behar ditugu, bestela ez dagoelako gizarterik. Gizartea kultura behar du, kultura eta hizkuntza hori behar du. Orduan, nundik noa gabiltza? Eta sortzaileak zein sortan, nik uste dut, sortzaileak ez direla lagundu behar. Kultura laguntzeko edo esaten dizuen bezala kultura lagundu behar da, oso paternalista da hori eta oso uste merkea da, lagundu behar da gizartean aurrera egiten laguntzen dutelako eta sortzaile horiek ematen dutelako mugimendu hori, ez da? Sortzaileak dira ige-ige esan dezakegu, ez? Ige-ige oso modan dagoen hori, ekerketa eta garapena, eta hor inbertitu egiten da, eta ez da eskatzen mozkinik, ba, epe luzera espero dalako, hori da industriari aplikatzen zaiona, ez da? Uste, gizarteak ere behar dula ige-ige, eta ige-ige hori sortzaileak ematen dute, eta ematen dute kultura dirazpideek, kulturaren bidez eta gauzoien bidez ulertzen dugu eta eraldatu dezakegu mundua, eta ulertzen ditugu gaiak eta gauza asko, hoien bidez ematen zaio buelta, ez da? Kultura edo artea gabe egirik ez da. Politikoki pentsatu behar bada, ez da zer nahi den kulturentzat, da, zer nahi den nire herriarentzat. Maite bat badut nire herria, orduan elikatzen dut. Eta ez badut pentsatzen zerbait sendoa, doi bat duina ez dagoena orain, egan nahi du, ez dudala maite nire egia eta nik leku. Ez da problema bat, posibila ez maitatzea bere egia, baina, ordan ez jantzi,